izan zen Gipuzkoa, zuzenago esan da Ipuzkoa hitza, lehen aldian dokumentu batean agertu zeneko 1000 urte hurrenean, Gipuzkoa lurraldeari buruzko kultur gogoeta eta erakusketa eremura eramatea. Horrela, Zumalakarregi museoan ohikoa dan bezala, aldi baterako erakusketa honek 19. mendeko begirada eskainiko du. Izan ere, lurraldetasuna eta erakunde probintzialen sendotzea mende honetan osatu ziren. Erakusketako eduki museografikoak elementu hauek osatzen dute. Panel grafikoak proiektuaren aurkezpenerako eta erakusketako 3 eremuak aurkezteko: bibliografia, kartografia eta ikonografia. Lona grafikoak museoko fatxadarako, erakusketaren sarrerarako eta ikonografia eremuan aurkezten diren 5 azpi eremuetzako. 3 bitrina eta mapa interaktiboa altzaria barne. Mapa interaktiboan 19. mendean sortutako udalerrien ikonografia mugatua islatu nahi izan da, 50 herrietako irudiekin. Hauek kontsulta bi eratara egin daiteke, pantalla takti baten bidez, garaiko mapan geolokalizatuak edo guztiak aurkezten dituen galeria baten bidez. Espazio diseinu antolatzeko, eduki gehienak modu perimetralean banatu dira, eta bitrinak espazioaren erdian. Kontutan hartu da mugikortasun urriko pertsonen zirkulazio egokia ere. Grafika erabakitzeko garaian, honen helburua lerro grafiko irisgarri bat lortzea izan da. Horretarako, tipografia argia eta irakurgarria hautatu da. Era berean, informazioaren hierarkiari esker argi eta garbi identifika daitezke izenburuak eta azpitituluak testu multzoekin batera. Halaber, testuaren ezkerrerako lerrokadura aukeratu da eta lerro arteko espazioa egokia ere. Irisgarritasuna indartzeko kolore gama kromatiko egokia hautatu da. Espazioaren diseinu orokorrari dagokionez, proiektu honetarako atmosfera barneratzaile bat sortu nahi izan da, espazioaren kolorea erakusketak irudikatzen duen garaia egokituz. Jatorrizko priezei protagonismo emanez. Helburu honekin hautatu da argiztapena ere, pieza bakoitza balorean ipiniz. Hau guztia, beti bezala noski, bildumen prebentzio eta konservazioa bermatuz, eta ahalik eta irisgarritasun hoberenarekin. Une oro kontutan izan da, erakusgai dauden obren antolaketa egokia eta segurua, bai vertikalean aurkezten diren obrena, altuera eta inguraketa, egokia kontutan hartuta, eta baita horizontalean aurkezten direnak ere, inklinazio maila zuzenarekin. Obren konservazio baldintzak betetzen dituen argiztapena jarri da.